Nire ustez, feminista izateko, lehendabiziko pausa da etxen barrenean feminista izan. Izen da bakarrik ezin da planteatu erran eta zure eguneroko gauzetan ez egin. Hasteko berdintasunen nire ustez, honitz irauzi dugu emakumeak, minon nire ustez falta zaiguna da hasieran konpartitzea, ez? Oainikan segitzen dugu emakumeak gure laneko laburpen hartzen, oraindikan badire datuak, ez? Sindikatuak egin dituzen datuak, eta oso gizon gutxi badire oraindikan bere lana laburtzen dute aurrak azitzeko. Orduan nire ustez ez da bakarrik erran baizik eta noski baietz egin behar direla keinuak eta honitz irauzi dugu, binon etxen barrenean hasten da. Eta hor bai izan behar duzula eta hor izan feminista sakona, etxen barrenin. Etxetik hasten bazara, kanpokoa ere segitzen dizu. Nire kasuan ez. Nire kasuan, nik lan egiten dut eta nire lana, hautatu nuen lana, ni erizaina naiz eta hor emakume honiz daude. Nik ez dut sumatu desberdintasunak, badakit badirela desberdintasunak, nire lanian eta nire lantokian ez dire dena berdintxoak gara eta ala soldatan arabera eta dena berdina da etxen barrenen ere, nire bikotearekin berdintasunan bizi gara eta gure seme alabak, ni daukat alaba eta semea eta berdintasunan hazi dugu. Beraz, ez dut sumatu horren arabera jeuz. Egunon, gozaltzen ari naiz, pasatuta kafea nahi baldin baduzue? Ja, gozatut etorri, baina... Bai, jakasi lanera joan beharko dut, zen 8:00 sartzen naiz. Garaiz egoteko lanean, goizeko 6:30 altxatzen naiz, lasai ibiltzeko. 8:00 hemen Elizondon, hemen barkatu Iruñan sartzen baldin banaiz Elizondora joateko, ordu bat lehenago joaten naiz. Eta, lasai ibiltzeko, gustatzen zait 6:30 altxatu, alba dut ere kirola pixko bat egin, minon hori noiz behinka, bertzenaz gauetan egiten dut. Ikusi duzuen bezala, goizean ere, gozaltzen duan bitartean, maila errepasatzen dut, horrela sartzeko pres. Gero goizean lan egiten dut, eta txaldean, beti gauzak baditut, orain udanez, binon gero urtean zehar unibertsitatean klaseak ematen ditut, orduan beraz atxaldez ematen ditut, osasun mentalako klaseak, eta gero nire gauzak ere, txaldetan ja nahiko lasaiago ibiltzen naiz. Eta normalan bakarrik osatzen duzu edo? Bai, normalian bai. Gaur uda denez bakarrik nago. Urtean zehar nire seme alabak ikastolara joateko eta goizera altxatzen dire eta badago mugimendu gehiago sukaldean barna, gaur baino. Minon, bai. Lasai gustatzen zait nire kabuz egitea. Joango naiz hortza garbitzera, Espainiak margotzera eta joanen gara. Gaur goizean ere lavadora patu dute. Ez da hori normala, Juan jak egiten duelako, zeinan gaur nire horrek. Patuaren eraginez, egur eta olfinez, patuaren
eraginez, egur eta olfinez partitzeko mundu minez, zeari putz eginez. Triste dago lur osoa, ta lurko eta itxasoa. Triste dago lur osoa, ta lurko eta itxasoa. Bueno, egia errateko Nafarroan izan dugu lehendakaria eta orain ere izan dugu emakume bat eta orain bertze emakume bat izan behar da. Beraz, gauzak aldatzen ari dire, bino nire ustez, hortan bai egin behar dugula aurrepauso handia. Ez? Olako dezizio organoetan emakumeak hor egon. Zengoen prestatua gaude eta hori nabaritu behar da ere. Ez dagula berdintasuna badagola prestakuntzan, orduan gero hartu behar ditugu ere olako postuak. Deziditzeko zer nahi dugun gure bizitzarekin eta nola aldatu gustatzen ez zaizkigun gauzak. Bai, horretan gertatzen da hori esaten genuena, amatasuna... Hoxe. Aziaena hori bai konpartitu behar dela, bertzenaz ez dugu jauz. Bai badagola gauza batzuk, ezin direla... Bueno, pues... Minon bertze guzia, hori bai falta dela. Oraindik badugu emakumeak gure pensamentu hori aurrak guriak direla, ez? Orduan hori aldatu behar da eta konpartitu. Eta horren arabera bertze guzia egina dago. Ikusten baduzue ja unibertsitatean eta gero eta emakume gehiago, oposiketan ere gero eta emakume gehiago ateitzen dituztenak, oraingoz medikuak edo epaileak gehienak emakumeak dire. Arlo horietan ja dena egina dugu. Nire ustez falta dena barreneko gauzak. Ikusten ez direnak, ez? Zen bertzea arloetan bai ja ikusten direla eta ikusten ez direnak edo etxe barreneko gauzak oraindik badire gauzak ez direla konpartitzen edo emakume gehiago egiten ditugula. Ez da nire kasua, egia erran behar dut. Ez dela gure kasuan zen guk bai. Hortan, ados gaude biek eta horrela moldatzen gara. Nabari da uda dela, zen bestena zetortzen da jende pila eta gaur ez dago inor. Intziriak ere serki, ez lo kanta, ez olerki. Intziriak ere serki, egun senti, hemen bihar gaur da beti. Triste dago lur osoa, ta lurko eta itxasoa. Triste dago lur osoa, ta lurko eta itxasoa. Zirrikitu, mapa dute erdi ditu. Zirrikitu, mapa dute erdi ditu. Baina naiz ez iruditu, urak ere mugak ditu. Padre Meni osasun mentalako ospital bat da, eta nire hemengo lana erizainen arduraduna naiz. Erizainen zuzendaritza erauten dut hemengo ospitalena eta Elizondoko ospitalerena. Horregatik nire lana egun batzuk hemen egiten dut eta bertze egun batzutan astian zehar Elizondon. Goizean elkartzen gara nolabait jende guzia kontatzeko zer dugun, zer ez bakarri bilerak antolatuak baizik eta harremanak arrontak. Orduan sartzen gara elikan, ikusten gara denok eta gero bakoitza joaten da bere tokira eta egiten ditugun gauzak. Orain, udan, estatuan zehar badire arazo pila erizainak lortzeko eta medikoak lortzeko, beraz hemen gauza berdinak gertatzen da. Gainera, osasun mentalako espezialitate bat denez, zailago jendia aurkitzeko lanerako.
Orduan udan egoten gara beti, turnoak moldatzen, gauzak aldatzen, jendia oporretara joateko eta ordezkatzeko lan hauniz daukagu. Zertaz egin nuen osasun mentala? Ni ikaslean nintzelikan, erizaina egiten ari nintzelikan, etzen beti pasatu behar praktiketan osasun mentalatik eta eskatu behar zenuen. Zen zerbizio berezi bat, orduan eskatu behar zen praktikak horre egiteko. Eta nahi betik ikusten nuen ate horren gibeleak zer egonen zen, ez? Zen beti psikiatria izan du bere mundua eta garai hartan nik ikusten nuen ate itxi bat batzen zuela no pasar, eta orduan nik erraten zer egongo da hor. Orduan eskatu nuen praktikak egin, pasatu nituen 3 hilabete hortan praktiketan, eta ja ikusi nuen hori zen niri gustatzen zitzaidana, eta osasun mentala berezia denez, eta ikasi nahi nuena. Orain berriz ikasiko banu, berriz ere egingo nuke. Zen iruditzen zait, mundu berezi bat, mundu zail bat, eta jendea laguntza handia behar duela, eta nik ikasi nuen jendea laguntzeko, beraz, uste dut toki honan nagola, eta erabaki nuen, aukera berriz ere erabakiko nuen. Diagnostiko psikiatrak egiten dute, eta bai ikusten dena, larri eritasunean, 18tik 25 gizonen kasuetan gauzak aldatzen hasten direla, konportamenduak edo bizimodua aldatzen hasten dela, eta ikusten dena barreneko sufrimento handia. Orduan, normalean inguruko jendea ikusten du zerbait aldatzen ari dela. Orduan bai, edo medikuaren gana, osasun zentroko medikuaren gana, edo jotzen dute zuzenean psikiatra baten gana. Orduan, diagnostiko bat paratu arte, arlo batzuk bete behar dire, klasifikazio moduan, sintoma batzuk bete behar dire diagnostiko finko bat egiteko. Oraindikan baditugu lan haunitz egiteko, zen guainikan badago estigma izugarri handia. Jende guztian kasuan, zerbait gertatzen bazaigu, erran nahi dut, minbizia balin badugu, kontatzen dugu, ez? Badaukat bularra minbizia edo zen minbizia, eta gure inguruari kontatzen dugu, gure inguruak ere kontatzen du, badakizu zer gertatzen zaigu. Minon adibidez, niri diagnostikatzen badiate eskizofrenia bat, edo joaten naiz psikiatraren gana, ansiedadea daukadalakoz, normalean isilik eramaten dugu. Erran nahi dut isiltasun batean eta bakardade izugarri handian. Zen oraindikan, jendeak ez du izautzen edo jendeak uste du eritasun mental bat daukan norbaitek agresiboa dela edo nahiko zergatik, zerbait arraroa, ez da ikusten bertze eritasunak bezala. Orduan nik erraten dudan bezala, guk badaukagu bi lana, ez? Jendea zaindu, jendea tratatu, eta munduari erakutsi ere nola den. Eta edo norri gertatzen altzaigula. Eta edo zein momentuan, gauzak aldatzen dire, muga oso fina da, osasuna eta eritasun mentalaren artean. Orduan, uste dut jendea izautu beharko zuela gehiago. Osasun mentala ikusten ditugun eritasunak aldatzen dire, urtean zehar, zer den normala eta zer den patologikoa, hortan ere gauzak aldatzen diren gizaki aldatzen den bitartean. Eta orain adikzioak haunitz aldatu dire, orain ez bakarrik drogak, jokua ere, jokuan gero eta jende gaztegoa, eskoletan ikusten da, mobil batekin, mugikor batekin nola apostatzen alduzun, apostu horren nola eramaten alzaitun gehiago apostatzeko, hemen bertan ikusi dugu nola batu dute toki berri bat apostuak egiteko. Osasun mentalan munduan, barrenean, jende gehiago edo jende haunitz sartzen alda, eta laguntza eskatzeko. Beraz, nire ustez, gehiago izautu behar zen eta jendeak gehiago nartu beharko zuen. Sí. En septiembre, de momento no, pero yo vuelvo el 5. Sí. Sí.
¿vale? O sea, desde el 5 me puedes poner, sin problema. Vale, hasta luego. Normalean, gauzak aldatzen direlikan edo gauzak gaizki sentitzen denean, bai, senideak ekartzen dute, ez da oso jende gutxi etortzen da gaizki sentitzen delakoz eta behar duelakoz psikiatra bat, oso jende gutxi. Bai, gero eta gehiago, jendea ikusten duela, eritasun arrontagoak, erran nahi dut estresa edo ansietateak, gero eta gehiagora joaten bada, edo ez baduzu kasurik egiten, larritzen aldela, eta hori jendeak ere badaki. Oraingo bizimoduan estres izugarri handia dago, eta behar dugu estres normal bat bizimodua segitzeko. Minon, bihurtzen delikan zerbait patologikoa edo zure bizimodua ezin duzula aurrera eramen, bai kaso egin behar dela. Nik beti konparatzen dut esgintze batekin, ez? Zu makurtzen duzu orkatiloa eta segidoan joaten zara fisio baten gana edo medikoaren gana edo ja ez baldin bazaizu sendatzen traumaren gana. Eritasun mentalarekin gauza berdina egin behar da. Nik ikusten badut ez dudala lorik egiten, urduri nagoela, gero eta gehiago influitzen du lan ere bizi moduan, baita ere konsultatu behar da. Ez duz utzi behar nola nahi, hau normala da, hau pasatuko da, nola galdetu behar dut, ez da jauz ere gertatzen zen beste arloan konsultatzen duzu, ez? Esgintze batekin beti tratatzen duzu hasieratik. Zertaz eritasun mentalak ez? Estigma dagolakoz. Oraindikan gauza unitze daude egiteko. Eta hori bai hautsi behar dela. Eta jendea, gure bizimodua eta gure eritasunak agertzen baldin badire, kontrolatu behar ditugu ere. Estresa, ansiedadea, dentikan ez bakarrik, erraten duzu, holako toki batean bukatuko dut? Ez. Segurazki ez. Eritasun mental bat daukan jende guztia ez da ospital batean bukatzen, ez? Minon bai, momentu batzuetan behar balin baduzu, zertaz ez? Zertaz ez behar balin baduzu ingreso bat, edo zertaz ez behar balin baduzu eguneko zentro bat, badire ere eguneko zentroak, CRPS-ek, egoten zarela 9-tik 5 arte, zu behar duzun gauzak errehabilitatzeko, eta gero zure bizimodua jarraitzeko. Beti ere normaltasun hori lortu behar dugu ere. Zer da normala? Hori zaila da erratea, zen historian momentu bakoitzan normaltasuna eta normala ez dena, ez? Azkenean gizakien arauak, ez? Mugitzen dute zer den normaltasuna eta zer ez. Bai badirela eritasun batzuk, ziren lehenago gauza batzuk eritasunak bezala, onartzen zitula eta orain ez, orain gauzak normalak direla, zen gizakia ere evoluzionatu du. Eta espero dugu ere, soziedadiak ez, evoluzionatzean joatean, eta ez ikustea eritasuna bezala gauzak normalak direna. Zer gertatzen den bakoitzari afektatzen dion, sufrirazei egiten dion gauzak. Hori bai, ikusten duzu eritasuna dela da, mina bezala. Eritasun mentalak ere mina ematen dute. Mina barrenean, min emozionala, min konduktuala eta min soziala. Ikusten duzue, gainera, holako jendea oso bakarrik dago. Gizakiak botatzen dute, gizartea botatzen du, kanporatzen du, eta haiek erraten dizuten bezala bakarrik sentitzen naiz. Orduan, zer gertatzen da? Uste dut, gizartea pauso handi bat eman behar du holako jendea ere onartzeko. Beldurra, ez dakit, ez ezaguna izan daiteke. Minon oraindik badugu lan egiteko, jendea onartzeko eta laguntzeko, zen azkenean jende guztia zer nahi dugu gure bizitzan. Onartuak izatea, lan bat eduki, eta gure hobik edo gustatzen zaizkigun gauzak ongi egin, disfrutatu, eta
gizarteari zerbait eman. Zer gertatzen da eritasun mentalarekin? Ba, hori dena ez murrizten dela. Eta bakardadea izugarri handia da. Orduan, hortan lagundu behar diegu, ba, bueno, bere akatsekin, bere gauzekin, bino nolako bizi on bat edukitzea. Pentsatzen baduzu zer den psikiatriko ospital bat, ba, pentsatzen duzu zerbait iluna, zerbait itxita, ez jendia dagola barrenean eta guk ez, guk zer egiten du, ba, munduan bizi, auzoan bizi, partizipatzen dugu auzoko bestetan, auzoko bestetan ba jendia sartzen da zen adibidez antolatu genuen txokolatada bat aurrentzat eta ikusteko ba hemengo biztanlea garela eta ez garela desberdinak. Hemen bizi gara, Iruñan bizi gara eta Iruñeko gauzak egin behar ditugula. Ez dugu egiten gure gauzak hemen barreneak ateri gabe, ez gu ateitzen gara eta guk beti saiatzen gara ba, bere bizimodu edo guk izaten dugun bizimodu baten ba, iruditsua edukitzea. Gure laguntzarekin noski baietz, zen azkenean eritasunak murrizten du eta eritasuna moteltzen du eta eritasunak kentzen du ba, beraien habilidade batzuk, ez? Ba, horiek saiatu behar gara berriz ere edukitzen edo behar duten laguntza eman. Eta bizi arront bat errango nizuke, ez da normala, ez da bizi, ez. Beraiek bizi nahi duten bezala bizi. Hori egin beharko dugu lortu. Beraiek bizi nahi duten bezala bizi. Triste dago lur osoa, ta lur jota itxasoa. Triste dago lur osoa, ta lur jota itxasoa. Badire eritasun batzuk bai emakumeak daukagula aukera gehiago, portzentaian ez, adibidez depresioa bai erraten dutela. Nire ustez ere, errango nuke, hau nire ikuspuntua, da bizi modua edo lehenago aipatu ditugun gure emakumeen kargak, erran nahi dut. Emakumeak hasi garaiak kanpoko lanak egiten, nire kasuan ikusten duzuen bezala nik kanpoan egiten dut lan, zer gertatzen den lehenago gizonak kanpoan egiten zuten lana eta etxeko lanak ez zuten ez daukitzen ere. Emakumeak oraindikan badaukagu gure motxilan ba, kezka hori ez, edo ardura hori. Egin behar dut nire lana, baina gero nire seme-alabak, nire etxea hori aldatu behar da, hori ere zama handia da eramateko, zama horrek ere ukitzen aldizu burua, erran nahi dut, ba, estres gehiago, zeren edo erru gehiago, zertaz errua kaoni ordutegin aldetikan, uzten ditu nire semeak alde batera, nire lana, orduan ja hasten gara bueltak ematen, eta oraindikan emakumeak daukagu zama hori ez, hori zama hori kendu arte, ba, gian bai ere, eritasun mental horiek ba, ukitzen aldutela estres motakoa edo ansiedade motakoa. No, adelante, adelante. Ven aquí, que ya vienes quejándote. ¿Qué tal? Que vienes de tantas vacaciones y ya estás quejándote. Y luego... Y dardos, una cosa así que también... Tenemos que ver luego el material... De velcro. Bueno, a ver, con algunos... Pues de todas maneras, cosas más peligrosas. Tenemos que ver qué material hay. Soy yo con un dardo también. Ya. Tenemos que ver qué material ofrecerle. Luego, por ejemplo, piscina, se puede ir a la piscina. ¿No? Abajo. Por ejemplo, no supe dónde hay cartas, es que solo hay cartas, parchís, ajedrez. Y cosas, yo les decía. Cartas tienes en el cajón del despacho, tenéis una... ¿Y el enredos? ¿No tenéis vosotros el enredos? ¿Jugabais vosotros de pequeñas al enredos? Ver, estamos hablando con abuelos de... No, y aquí, con los jóvenes. Pero, a ver, que no, físicamente no pero estamos... eso, pero mejoraremos la psicomotricidad. Sé que pones El enredo será mano roja. Pero eso se van a partir de risa. a ti, ¿no? Se nota, ¿verdad? Me pega.
Itxasertzeko labar artean galduko bagina, imagina bi alkandora eguzkizitan urtzeko adina. Oroitzea ez dala bizitzea, argazkietan mila opari deskubritzea. Que estamos luchando por el papel de la mujer trabajadora. Empiezo desde las 7 de la mañana hablando del papel de la mujer trabajadora, para que me digáis que os vais a ir a criar hijos. Tengo 3 y en edad de poder pedirme lo que... Pero que tienen padre. Tus hijos tienen padre. pedir yo. Tía, pues qué valiente. Pero si eres concejal, no puedo eres... todo. No, o sea, tú eres una mujer que va a cambiar el mundo. Concejala. Es concejal. Tenemos presidenta de su partido, de todo. Y hasta de la comunidad será. No, esta es una salsera y luego se queja. "Ay, va a cuidar, Cualquier día Si no vas a al quedarte Congreso cuidando. a la Segal Sánchez, Pero porque así, tiene en el mucha culo paz y en la el cuerpo, fuera entonces así. puede con todo. Sí. Con esa paz que tiene. Tiene paz hace... Y diremos, Eso que no un día duerme. llega la tía esta. Y eso que no duerme la tía, ¿eh? Pues por eso aprovecha mucho el día. Pero Si que duermes no, mucho, si duermes que mucho, no no duerme aprovecha y el viene día. con una cara, una sonrisa, llega a mi despacho con una sonrisa y ¿has dormido o no? Y digo, yo estaría ya tirándome de los Hablar de pelos. político dormía un poco. Azala gorri lau bihoztan zan ezpainetan zua, sudurarekin emango dizut hurrengo musua. Sí que hay un desgaste importante a nivel personal, hay mucho desgaste, pero es que luego hay unas recuperaciones, pues eso, pues como lo habéis visto, ¿no? Esos abrazos así de repente en mitad de un pasillo, ¿verdad? Esos agradecimientos de corazón que no es por lo que hace, o sea, que de verdad son de corazón que nos recuperan, ¿no? Pero sí que hay un desgaste. Pues yo no trabajo con esa gente y no tengo ningún desgaste de ese tipo, ¿verdad? Claro, pero tú dirías a qué te dedicas, tú tienes Yo otra... soy quien me dedico a los recursos humanos. ¿Y no hay desgaste en los recursos humanos? A ver, yo he Más. de un mundo mucho más duro. He estado mucho más peor que aquí. Yo aquí estoy hasta relajada. Otra cosa es que tengo sueño. El horario es muy malo. Pero por lo demás no. Nire ustez, lehenago errandu dan bezala, Dilo en castellano, a ver si vas a mentir y no te puedo pillar. lehenago errandu dan bezala, bai, hau da lan bat bokazional, ez? Doain baduzu gustokoa ezin duzula egin. Zaila, bai. Gogorra, bueno, egun batzu niretzako nik errango nuke egun guztiak desberdinak direla. Ez direla bi egun berdinak, ikusi duzen bezala edo gaur ikusten ari den edo aipatzen ari garen bezala, nire lana egunero edo orduero desberdina da. Niri gustatzen zait jendearekin lan egitea. Hemen bereziki jendearekin lan egiten dut. Gainera, ikasi dut jendea laguntzeko, jendea zaintzeko, hemen nire laguntasuna behar dute. Jende guztian nire laguntasuna behar du. Ni batzutan, erizaintza ikasi nuen erizaintza jendearekin lan egiteko eta jendearekin egoteko. Orain, zuzendaritzan nagoenez, gestio mota egiten dut, hori zer erran nahi dut. Eta nire buruari zerraten diot, ikasi nuen jendea zaintzeko, orain tokatzen zait taldea edo lankideak zaindu. Orduan nik egin behar dut, ongi antolatu, ongi arduratu, jendea baliabide edo egoera onak edukitzeko lan egiteko. Zaila bai, minon egunero desberdina denez, ni oso konten nago, erranduan bezala berriz ere lan berdina egingo nuke, eta bai egun gogorrak direla, bereziki jendeko harremana, minon gustatzen zait arron eta berriz ere aukeratuko nuke lan berdina. Bai. Esperar, Sí, que ahí te lo ponía, tía. Hori, jende honitz uste du gure lanean violentzia honitz
badagola, ez? Eta hori ez da gure orokorra. Ikusi duzuen bezala, gehienak maitagarriak dire, harreman ona daukagu, bai izaten dire larrialdiak, eta osasun mentalen larrialdiak horiek izan daitezke, minon bai hitz egiten aldugu beraien sufritzen duten violentzia, edo berarengan badagoen violentzia. Bereziki emakumeak, eritasun mentala daukaten emakumeak violentzia uniz sufritzen dute. Violentzia fisika, violentzia sexuala, eta orain hasi gara ere osasun mentalako lankideak eta hortan hitz egiten. Zeren badire ere, zifrak badire horri buruz eta jakin behar da. Ze vulnerabilitatea ez daukaten haiek azkenean haunitz kanpoan bizi dire, kalean bizi dire eta ikusten den bezala hortan lagundu behar zaie. Hangatzen naiz gehienetan, zer bilatuko, zer aurkituko. Deskubritu lozu airea. Hemendik 10 urtetara ze lan mota egingo dugun? Bertze adikzio mota, lehenago aipatu dugun bezala, jokua, bai ezin dugu alde batera utzi edo baztertu alkoholarena. Alkoholak jendia onartzen du, zen gizarten artean oso onartuta dago, hemen bereziki dena ospatzen dugu alkoholarekin edo alkohola erdian, eta horrek ondorio izugarriak ekartzen ditu eta ez dugu garrantzia ematen ze ondorioak ditun. Alkohola hor dago, beste droga sintetikoak, beste droga mota, heroina ere berriz ere berpizten ari da. Izan ditugu urte batzuk, ez, nola motelkara zegoela, binen berpizten ari da, eta adikzio berriak jokua, mugikorrak, sare sozialak, orduan hemendik 10 urtetara izango ditugu hoien ondorioak. Eta gure lana ere aldatuko da, prestatu beharko gara ere lan mota hori edo eritasun horiek kontrolatzeko eta hau beti prestakuntza berria behar du. Bale, mila esker. Eskerrik asko. Zuei, mila esker, banoa barrenera. Gero arte. Epa! Maia! Hala osoa! Itxasertzeko laba